Arratsaldeon ikusentzuleok eta ondo etorri Bergarako Miguel Altuna Instituto honetatik, Debagoiena 2030 ekimenaren nondik norakoak esaltzeko prestatu dugun saio honetara. Debagoiena 2030 ekimena lurraldearen garapen komunitarioan sakonduz 2050erako adimentsua, inklusiboa eta klimatikoki neutroa izango den Debagoiena bateranzko eraldaketa bultzatzea helburu duen lankidetza sare irekia da. Etorkizun hurbilean eskualde bezala ditugun erronkei begira dagoen ekimena, beraz. ODS-en edo garapen iraunkorrerako helburuen marko horretan kokatzen du bere begirada egitasmoak. Baina zergatik sortu da, ze prozesu martxan jarri dau edo eraman dau aurrera orain arte, zeintzu dira urrengo urratsak, horreitxe guztiak xetzen saiatuko gara hemendik datozen minutuetan. Horretarako ez naiz bakarrik izango, bertan nerekin lagun izango ditudalako hainbat kide, ekimenera lotuta dauzen hainbat kide, eta ez hori bakarrik bideo batzu prestatu ditugulako, herritarren iritziak jaso ditugu, ekimenaren sustatzaile diren horien berba jaso ditugu, eta ekimen horrek dituen helburu horiek lortze bidean edo martxan jarritako egitasmoetako kideekin ere izango gara, baina hasi bideo txiki batekin egingo dugu, labur-labur azalduko dugu Debagoiena zer den. Debagoiena minutu batean, aurrera. Ronca. Asko dira, El reto es el cambio climático. Eso es una vergüenza. Azken urtietan, hobetu ez dauin, txarrera batez behin da, orduan, nik uste erronketako bat hori izango zala. Bai mundu mailan eta Debagoienan baita. Berdintasuna, ez? Danok eskubide berdinak izatiaren aldeko erronka bat. Populazioaren zaharketa. Gaur egun pandemia, koronavirusa. Niri ontxe bertan gehien kezkatzen duzten gai bat da musikari moduan kulturan esparra da. Hainbat nabarmenduko nituzke, ezta? Baina egisa esan azken aldixen bolo-bolo da bien bat, larria. Debagoiena 2030 etorkizuna jomugan duen ekimena da. Irekitasunetik askotariko erakunde eta eragileak batu eta norabide partekatuan lanean jarri gura dituena. Erakunde publikoak, enpresa pribatuak, kooperatibak zein gizarte eragileak. Horien guztien arteko lankidetzan oinarritutako etorkizun bat irudikatzen du ekimenak. Gaurtik hasita erronka konplexuei erantzun beharko zaielako. Izan larrialdi klimatikoak eraginda sortu direnei, digitalizazioak eragingo dituenei, edo baita besteak beste berdintasunaren eta inklusioaren alorreko erronka handiei. Debagoienean askotariko eragileak, izaera desberdinekoak batuta indartsuago garelako. Eta elkarlanetik erronkei aurre hartu behar zaielako. Debagoiena etorkizunera begira. Hortxe ikusi duzue, labor azalduta, Debagoiena ekimena zer den. Urriaren batean hasieran eineben ekimenak sinadura ekitaldia eta horrekin abiatu eben, horrekin egin eben bere aurkezpen ofiziala. Bertan, gobernu batzordea osatzen dauen 13 erakundek hartu den parte, erakunde sustatzaile horrein artean hainbat izaeratakoak dauz, badauz kooperatibak, enpresa pribatuak, zein izaera publikokuak. Zergatik da eurendako garrantzitsua ekimen hau martxan jarri izana eta zergatik bertako parte izatea entzun egingo ditugu. Ekimen hau orokorrean guretzat oso importantea da. Azkenean, Fagor taldeak eta kooperatibak orokorrean gure ADN-ean daramagu konpromisu soziala eta gure komunitatea eraldatzeko nahia. Gure ibilbide historikoa ikusi ezkio, garbi ikusten da hasieratik halaxe izan dela eta guk ere badaukau bokazioa hori mantentzeko. Beraz, alde hortatik gaur Ulma hemen egotea, Mondragon egotea, Mondragon Unibertsitatea eta Fagor taldea egotea ere oso positiboa ikusten dugu. Bada gero beste bereizgarri bat ere bai, eta da guk sinisten dugula barnetik lankidetzan, elkarlanean eta interkooperazioan. Azkenen, eragilek batzeak emaitzak biderkatzen ditulako. Eta guretzat ideia hori oso nagusia da, bai arlo enpresarialean, baino baita ere arlo sozialean eta eraldaketa munduan. Argi dagoena da, hemendik eta aurrera aldaketa badatorrela eta erronka oso potoloak edukikula, ez? Orduan guk erakunde publiko moduan, gure betebeharra erantzunkizuna eta gure nahia da, herritarrei bizimodu duin bat emutia, beraien beharrei erantzutia, ez? Eta uste dugulako proiektu batek
zela ez bakarrik baino badanon artean, eta ez bakarrik erakunde publikoa, baizik eta inkluso herritarrak eta ordozen beste erakunde batzuk, unibertsitateak, enpresa guztiok dano batera elkarlanean, erronka horrei erantzun askoz hobien goxauela. Norbera bakarrik baino erantzun hobi izango dela, eta gainera ez hori bakarrik, guk uste duna da baita horre berak, saretze horrepe, hortipe danok ikasikula, eta gupe bai. Eta gu beha udal moduan, gure lan esparrutan be, hortik ikasi, elikatuko gaela, eta erantzun bat be igual hobia egun alkula, ez? Usteot komunitatea izgako bat izango dela D2030an. Enpresa mundua, erakunde publikoak, gizarte soziala, eta uste dut horrek emongo dabela aurrerantzean be fruituik. Ez bakarrik ezberdinak batze utzagaitxik, ezpada ezberdinak batziak ekintzari emoten dutzalako indarra. Eta emoten dutzalako berezitasuna horrek onerako baino ez tabelako eragiten. Komunitatea goienan langai dakau urtetan, landu duzu zer, eta D2030ekin batera komunitatean hausnartu ingau, pentsamendu bat emongo zau komunitateai, eta komunitate hori pentsatetik egitera pasatzean egongo da gure lanetako bat. Gauza real bat egiteko eta gauza ukigarri bat egiteko. D2030ean gure are zatisa horri piniko eta gure langintza hori izango da. Eskualde mugan batzen gaituen entidade publikoa garen einean, ezinbestekoa petzaiesaku horren ekimen honen parte izatia. D2030 ekimenak garrantzeako eskualdiantzat gehixen bat ekimenan barne eragile ezberdina dauzela, bai herritarrak, erakundiak, erakunde publiko pribatu, hezkuntza erakundiak, enpresa eta sare horrek egiten dauelako azkenian garrantzia horrek emutexau, saretze horrek emutexau garrantzia. Bat egiten du D2030 proiektuarekin, ez? Azken finean ikusten dugulako horrela ekiminak garrantzia handikoak direla, esanguratsuak direla, bai eskualderen ikuspegitik, baina baita ere lurralde osoaren ikuspegitik. Horregatik diputazioa egotearen arrazoia, ez? Eta zergatik da garrantzitsua, azken finean bat egiten dugu hausnarketan, hemen bailara mailan eman den hausnarketa horrekin. Azkenean dauzkagun erronkei aurre egiteko elkarlanean egin behar dugula sareak sortuz, ez? Eta horren oinarrian egontzan, bai 2016an Foru Aldundiak martxan jarri zuen ekimena, hau da, etorkizuna eraikez, ez? Eta filosofia berbera du nire ustetan Gipuzkoa 2030, ez? Alde horretatik gure babesa ematea ezinbestekoa da, azken finean guretzako oso garrantzitsua da, hori ere zabaltzea beste eskualdetara, ez? Horren azpian dagoen ideia bat izango litzeke, komunitatearen aktibazioa, ez? Dauzkagun erronkei aurre egiteko, eta diputaziotik lurralde mailan etorkizuna ikizekin, hori ere bilatzen dugu, ez? Hainbat, talde hori osatzen dute bestetik, Arrasateko udalak, Bergarako udalak, Ulmak, Garaiak, Mondragon taldeak, Mondragon unibertsitateak, Saiolanek, eta Agirre lehendakaria zenterrek. Berehala aurkeztuko dituten benditudanak, aurretik baina esatia aukera egongo dela galderak egiteko YouTubeko kanal horren bitartez, eta baita komunikazioa abildua debagoiena2030.eus elbidera idatzita. Berriz esangot, komunikazioa abildua debagoiena2030.eus elbidera idatzita. Eta bestetik formulario bat prestatu dugu, interesgarri dalako guretzako zuen iritzia be jakitia, eta formulario hori aukituko duzue labur.eus/D2030 saioa elbidean. Berriz esangot, labur.eus/D2030 saioa. Dana txikiz idatzita. Esan dako, animatez zaitu dela horiek formulario hori betetzera. Eta hain bai, arratsaldeon hiruroi, hementxe batetik Elena Arrarte, bera da D2030 ekimeneko koordinatzaile orokorra, bestetik Onintzale Gorburu, Emuneko kidea eta D2030ko kidea bai, eta Igor Ortega Lankiko eta D2030ko kidea, arratsaldeon hiruroi. Elena, zurekin hasiko gara. Hor bideotan ikusi ditugu, hainbat ideia nabarmendu direla, ezta? Eta bi garrantzitsu, batetik etorkizuneko erronkak, etorkizuneko esaten dugu, baina gaur gorkuak dira ja, eta lankidetza. Eta hain zuzen bi kontzeptu horiek dira, ez?
D30 ekimenak bere oinarrizan dituen ideia nagusi bi, ezta, Elena? Bai, holaxe da. Eta igual galdera horrei erantzun emuteko datu batetik hasiko naz, ezta? Munduko lurralde eta komunitate guztiek biziko balitzakez gaur gu hemen bizi garen moduan, beharko genituzke 2 planeta eta erdi, eredu horrei eusteko, ezta? Horrek zela baitzustot oso ondo adierazten dauela zein jan gure erronken nolakotasuna edo erronken dimensio hori, ezta? Eta gero badau beste elementu gako bat, bai, zelabaitz planetik dauken muga fisiko horren oso gainetik bizi garela, luzeruen bizi zen garela holan, eta urgentia dela horrei buelta emutia, bestela urrengoko urtietan egiten ez badugu asmaketan horrei buelta emuten, segurutik gizateriaren eta ekosistemen, etorkizuna ekosistemen bizitza, arriskuan jarriko, baina nivela handi baten, ezta? Orduen, zuk esan duzu moruen, eta justo horixe komentetaren inoi, honik ez di etorkizuneko erronkak, honik die gaur eguneko erronkak, eta erronka honik die gaur, eta hemen, ezta, hemen daz, eta orduen ja, ezinbesteko da, lehen erronka horrei aurre eiteko, dinamika berrixakero sustetzea, ezta? Eta esamidana da gainera, ez dira klima aldaketakin lotutekuek egun hemen gure komunitateak dituen erronka bakarrak, ezta? Badakigu, azkenengo urteetako joeren ondorioz, migrazio mugimentua diela, gizartearen zahartzea diela, arlo sozialen beste hainbat erronka hasi diela sortzen, ezta? Eta gero, digitalizazioa bezalako tendentziepe, segurtik errotik hasi di aldaketan ja gure bizitzeko, gure harremantzeko, eta, gure ereduen nundin orakuek. Orduen esan dutena, erronkoanek hemen eta oindie, eta ezinbesteko da, honi erantzune emuten hastie, eta gainera soluzio horrek azkar bilatie. Eta, ez da kasualidadez be, gure ekimenak be, denbora marka hori barne bildute eukiti, ez 20-30. Esaten dugu, nazioarte mailan baita oso onartuta dau, urrengoko 10 urtiek determinantiek izango diela gainera, erantzun horrek bilatu, eta benetan eraldaketa mugimendu sakon bat artikulatzera begira, ez? Eta, nolabait gure izendu hori baita izen horretara ekarri, eta ikusi benetan horizonte temporal bat badaukule aldaketa honek martxan jarteko, ezta? Eta gero, bigarren ideia elkarlanarena, inungo zalantza barik, segurutik elkarlana da, erronka konplexu honei aurre eiteko eukiko dugun bide, ero estrategia, ero modu honena, bakarra espada, ezta? Azken baten, esan dugun bezala, erronka oso komplexu edie, klima aldaketarekin lotutekuek, digitalizazioekin lotutekuek, eta, arlo sozialetik datozenak baite, dien nola baita erronka batzuk, zeharkatzen dituztenak gizarteko eremu eta sektore guztiak aldenik alden, eta orduen ezinbestekoa da horrien aurrien soluzio bilatzera bidien, sektore desberdinorek, eragile desberdinak elkarrekin horretan jarti, ez? Orduen bai, elkarlana oinarrizko elementu bat ekimen honetan. Igor, arratsaldeon. Zaten dugu, etorkizuneko edo gaur-gaurko erronka horri erantzuteko eta eraldaketa bultzatzeko une honetan gizarte moduan badukagula zailtasun bat eta dala bere konplexutasuna. Zer esan gura da horrek? Nik uste dut konplexutasuna badela maila batean gure egungo gizarteen ezaugarria, ez? Eta ez bakarrik igual maila ekonomikoan edo politikoan hitz egiten dugunean, baizik eta oro har edozein herritarrek sumatu dezaken egoera, ez? Ez du pertzepzio hori badela, ez? Dena azkarrago doa, dena likidoagoa da, ez? Askoz ere ziurgabetasun egoeretan hartu behar dira erabakiak, eta nik uste dut horrek sortzen du olako konplexutasuna edo ez, apur bat, eraldaketaren apur bat, pertzepzio hori, ez? Nik uste atzera begiratzen badugu, eta hori igual politika publikoen eremua eramaten balin badugu, bai ikusten dugu gizarteak nolabait ere prediktibleagoak edo zirela, ez? Egonkorragoak, ez? Eta horrek sortzen zuen nolabait ere jarduteko eskema batzuk, ez? Hau da, epe erdiko proiekzio batzuk egiten dira, helburu batzuk zehazten dira, helburu horiek lortzeko politika batzuk diseinatzen dira, baliabide batzuk jartzen dira, planifikatu egiten da, eta planifikazio horren arabera exekutatu egiten dira nolabait ere zehaztutako politika, bideak, eta bar, ez? Eta behin ja epe hori nolabait ere bukatuta, ebaluatu egiten da nolabait ere lortutako helburuak, eta berriro hasten da zikloa, ez? Nik uste evidentea dela, ez? Gaur egungo gizarteetan funtzionatzeko modu lineal edo mekaniko hori nolabait ere zailtasunak agertzen dituela, ez da? Konturatzen gara, ez? Helenak ere aipatu duen bezala, guztia askoz ere interkonektatuta dagoela, bai?
bapatean aurre ikusten ez genituen nolabait ere faktoreak ere agertzen direla eta planifikatutako hori hankaz gora jartzen dutela, gaur egungo ere arazoen edo erronken ezaugarri hori, ez dakigu oso ondo nori eskatu ardurak, nun kokatu egiten diren, askotan gure kontroletik kanpoko gertatzen diren nolabait ere gertaerak ere badirela, ez? Eta nik dut horrek jantzi egiten du apur bat konplexutasunaren irudi hori, ez? Zehazki nik uste dut COVID-a bera izango litzateke horren igual isla argiena, ez da? Eta nik uste dut ezaugarri guzti horiek bete egiten ditu, eta bestelako pista batzuk ere ematen ditu, ez da? Basandako hori, ez? Hasieran igual oso krisi sanitarioa edo komponente sanitarioko arazo bat zena bapatean, bazakit, ez? Inpakto sistemikoa duen nolabait ere gertakari batean bilakatzen da, ez da? Eta soluzioak ere bilatzerako unean ere ikusten da ez dela nolabait ere soluzio lineal simplen bidez konpondu daitekeen gertaera bat. Ez hau da, teknologia bakarrik ez gaitu salbatuko, ez? Baizik eta bestelako variable batzuk ere sartu behar direla, eta horrek egiten du nolabait ere irtenbidea konplexua izatearena, ez? Tartean, herritarren jarrera, balioak, bai, ze konfidantza maila daukaten instituzioak, eta bar luze bat ere nolabait ere martxan jartzen direlako, ez da. Orduan, ideia horretatik nik uste dut, badago nolabait ere ideia nagusi bat, nik uste dut, Debagoien 2030 ere bere egiten duena, eta da, evidentea dela nolabait ere, gaur egungo gizarte konplexu hauetan, eredu bat bukatu dela, ez? Hau da, egitura zentral bakar batetik nolabait ere politika integralak edo erantzun borobilak ematearen poterearen ikuspegi hori nolabait ere, zaharkituta gelditzen dela, ez? Gaur asko hitz egiten da, ez da? Gobernantza kolaboratiboaz, eta oinarrian dagoen ideia da, ezinbestekoa dela halako erasoetan inplikatu dauden eragile anitzak inplikatzearena, hitz egiten da lidergo partekatuetaz, esateko, estatu administrazioa bera bakarrik ezin diola guztiari erantzun, eta beraz, nolabait ere lideratu behar balin badu ere, nolabait ere jakin behar duela bestelako eragile batzuk inplikatzearena. Eta, nik uste dut horiek badirela nolabait ere eragiteko filosofia batzuk ere, Debagoien 2030 gure egin, eta apur bat ere, baiara honetan ere, esperimentazio bidean edo jarri nahi ditugunak. Egoera hori izanik eta konplexutasun eta zailtasun horreik hor egonik, Debagoien 2030 landu beharko dago eredu bat horretara egokitua, ez? Horri erantzuna emuteko, zer da zehatz, Elena, Debagoien 2030 albidetuko dauen hori? Bai, pixkate helburu hori da, ez da? Igorrek aipatu dauen kontekstu konpleju horretan, incertidumbre handiko erronka eta momentu historiko bat bizi dugula, Igorrek esan dugun bezala, variable asko da zela jokuen eta oso zaila dela, benetan proiektu perfektu horreik formuletie erantzun gutxienak ditugun erronka bakautsari, ez da? Orduen, ikasi bihou, arraun egiten, itxaso, incertidumbrez beteriko itxaso konpleju baten, eta hain zuzen be, guk ez dauko momentuz proposamen perfekturik, ez da? Guk baduko gakoak iruditzen jakun ideia batzuk, eta ari gare horrein gainen, esperimentetan, eta horrein gainen proposamen bat ere ekitzen, ez da? Baina baita oso garbi eukine hori, ez dugula gaitasunik eukiko epe metzera, eta igual epertain eta luzera bez, soluzio perfektu hori formuletako. Ez da, asko izango dela, egiten hastie, bidien ikestie, eta sortzen dien aukerak aproetxeti. Orduen, sei ideia gako die Debagoien 30 eskualdearen garapenera eta oinarri komunitario horretatik ekarri gure dituenak. Lehena aipatuko neukine izango litzake ipar partekatu baten bierra, ez da? Bakigu konplexutasun asko kudeatu beharko dugula, ez dugula bide zuzena lehenengo kuento pauko, baina bai behar duguna da norabide bat, ez da? Eta gainera, esan dugun bezala hemen importanti ez da proiektu perfektu hori formuletia, baizik eta ambito desberdinetatik bakotxak bere jardunak, bakotxak bere ekintzak, bakotxak bere norabideek partekatu izango dan beste norabide handi horrekin alinete. Ez da, orduen hori bai da nik uste dut ideia gako bat. Gero beste ekarpen bat egin gure duguna Debagoien 30tik bai da, zuzen be, zelaitz konexioa generau eskualdean badazen eragile, badazen dinamika eta badazen sektore desberdin horrein hartien, ez da? Hemen administrazio publiko alde batetik, kooperatibak, herri antolatua, herritarrak, enpresa pribatuak, ez badaz, sektore desberdinak eta nik uste dut eraldaketarako potentzialitatea, ezagutza, esperientzia oso interesgarria eta aberatsa dauela.
uste dugu potentzialitate hori, energia hori biderkatu gehikiela, benetan lortzen badugu sektore, eragile, pertsona, proiektu horrein arteko konexioek sustatzen. Orduen hori da, funtzio bat bete gure duguna baita AD 2030-etik, ez da? Gero beste elementu gako bat, segurutik izango da baita berrikuntza, ez? Osa, badakigu, ez? Iparra formuletako gai izen gare, ezaguarritzen maila haundi baten behintzet bai, baina egia da hemendik-harako bidea ez dugula ikusten eta oso gatxo izango dela, osa, momentu honetan gaur eta hemen ez ditugula soluzio guztiak ara heltzeko, ez da? Eta horrek esan gure dugu segurutik, soluzio asko ez zerotik, baina sortu emiko ditugula, bai? Orden, de 2030 baita bultzatuko ditugu berrikuntzarako ariketa horrik, ez da? Eta ez ohikoa dan berrikuntza, bai eukiko dau, balio erantzi bat guk bultzatu gure izango dugun berrikuntza dinamika horrek, eta izango da, bereziki transdisciplinarrak izango dien berrikuntza ariketak egiteko aukerak, espazioak eta dinamikak sustatuko ditugula. Esan dugun bezala, eta igorrepe aipatu dauz, da? Gaur eguneko erronkei nekez erantzun gutzau, bakarri berrikuntza teknologiko, soluzio teknologikoen bidetik. Segurutik, sortu beharko ditugun irtenbideek, eukibiko daue teknologiatik, baina baita eukibiko daue, ez dakit ez, politika publikuek ekarpena inbikutzie eta baita kontutan hartuko biko die pertsonak eta balio sistemak eta ordazen beste elementu kultural, sozial horreik, baita, ez dakit ez, aktivitate ekonomiku epez errazen eukiko dago, orduen, sortu behar diela pentsetan dugu, espazioak eta dinamikak eta aukerak, benetan ezagutza arlo, sektore eta pertsona moto desberdinak elkarrekin sortu deixien bide hori, ez da? Hori izango litzake beste gako bat. Beste bat izango da baita, pixkat komplejutasuna nagusi dan sistema errealitate honetan, balik eta gerturapen zabalena eta sistemikoen aikie, errealitate horren diagnostikoa egiterako orduen. Eta hori be, segurutik kolektiboki egiten badugu, eta begirada, ezagutza arlo desberdinetatik egiten badugu, segurutik askoz be interesgarri xaua izango da guzti horrek emungo dauen emaitza, ez da? Eta, hori eta, aipatuko nituzke bestain bat ideia, gero baita igorrek aipatu dagoen bezala irekitasunenera, de 2030 ez da ekipo tekniko bat, de 2030 da, da eskualdea, artikulau eskualdea saretu gure dauen dinamika bat, ez? Elkarlanerako sare bat da, sare horretara gonbidatuta daz, sektore desberdinetako eskualdeko eragile guztixak, ez da? Egisa da horretarako, poliki fango dela baita aukerak sortzen, ze, gaur gu ez gare hasiko hemen dazen erronka guztei erantzun emuteko gure gaitasunak be mugatuak izango dielako, ez da? Baina, printzipioz, irekitasuna be balio eragako importante bada, eta baite, igorrek aipatu dugun bezala, gobernantza kolaboratiboan logika hori, ez? Hori ez bakarrik begirada filosofikotik, segurutik eraginkortasunaren ikuspegikipe ezinbestekoa izango da gobernantza ereduetan be jauzi hori emuti, ez da? Igor, de 2030 ekimenak, lehen uste, Elena zu behitxatu duzu, baina izenak bera dioen moduan, badago lotura bat, nazioartean gertatzen dabilen, edo gertatzen dabilen hainbat prozesurekin, ez da? Bai, nik uste dut bokazio dagoela pixka konektatzeko orogar mundu mailan dagoen joera nagusi batekin, ez? Nik uste dut hemen tokian toki bizi ditugun eraldaketak ez direla bakarrik nolabait ere dinamika endogeno bati erantzuten diotena, baizik eta badira nolabait ere gizarte joera orokor batzuetan kokatzen diren eraldaketa hildo batzuk, ez da. Ez dut zentzu hortan badagoela, ez? Agenda berri bat, ez? Hitz egiten denean nik uste dut ekonomiaren digitalizazioaz, edo hitz egiten denean aldaketa klimatikoaz, edo hitz egiten denean populazioaren zahartzeaz, ez? Edo hitz egiten denean, ez, lanaren etorkizunaz, ez, nik uste dut oinarrian dagoena da olako uste sendo bat, ez, eta da, ez, hemen sekulako aldaketa disruptiboak edo datozela, ez da. Eta aldaketa horiek etorri badatoz, ez, nik uste dut ez dela exageratua esatearena, segurazki hamarkada batean prozesu horien ondorioz sumatuko ditugun eraldaketa horien ondorioz segurazki bezalako baiara bat ezagutuko dugula gako nagusienetan, ez da. Eta nik uste dut maila batean debagoiena 2030 horretara pixka prestatu nahi duela, ez da. Asuntoa da, esan dako hori, ez, aldaketa hori etorri badator,
nik uste dut zalantzan dagoena da zenolako izaera izango duen aldaketa horrek, ez? Eta hor bi aukera zabaltzen dira, ez? Aldaketa desordenatu bat izan daiteke, nun baliabide gero eta urriagoen gaineko lehia handiago bat emango den, nun desberdintasunak areagotu daitezkeen, nun, bueno, ez, gizarte kohesioa eta ezagutu dugun ongizate bizi maila orokortuaren terminoetan bestelako gizarte bateruntz joan gaitezken, edo aldiz, izan daiteke nola baitere, transizio justuago batean edo abiatu daiteke nola baitere eraldaketa prozesu hori. Nik uste dut hor dago lapur bat, gure gizartei tokatzen zaigun segurazki erronka nagusinetakoa, ezta? Nik uste dut maila batean, eskualde hau paralelismoa eginez, ez? Bere momentuan gizarte industrialaren erronkei erantzuteko, nik uste dut oso termino berritzaileetan erantzun ziola, ez? Jakin zuela nola baitere garapen ekonomikoa justizia sozialarekin ondo txertatzen, ez? Nik uste dut hor dispositibo berritzaile oso interesantea jarri zirela martxan, ez? Tartean segurazki kooperatiben mugimendua eta bar, baina jakin badakigu ere, garaiko nolabait ere soluzio horiek erronka berri erantzuteko ez dira nahikoak izango, ez? Bestelako erronka batzu dira, bestelako logika batzuen aurrean aurkitzen gara, eta zentzu hortan, nire pertzepzioa bai da, inertziak zentzu hortan soluzio txarra izan daitekeela, ez da? Oso polita izango litzateke pentsatzea, ez? Hemen beti egongo direla industria garrantzitsuak lan duina eskaintzeko, betikoa ikasiz eta betiko modura ikasiz lortuko dugula nola baitere, bizitza duina garatzeko lako lanpostu egokiak izatearena, betiko politikak edo betiko moduetan egiterakoan, jarraituko dugula betiko dinamika honetan egitearena, baina evidentziak esaten digutena da, inertzia hortan segurazki litekeena dela olako deklibe, geldo batean nola baitere murgitzearena, ez da. Orduan nik uste dut dakagula erronka, ez? Eta nik uste dut debagoien 20-30 erronka horri heldu nahi dio. Oraindik oso inzipientea da, nik uste dut urratz interesanteak jarri dituela bi terminotan, ez? Bat, agenda berri bat nolabait ere mailaren gainean jarriz, eta planteatzen hori ezinbestekoa dela nolabait ere gure ongizatearen etorkizuneko baldintzak nolabait ere bermatze aldera, eta bigarrenik agendarekin batera esango nuke ere, ahalegina egiten ari dela erronkei erantzuteko bide berri hori nolabait ere proposatzen, ezta. Egin dugu golako gerturapen bat, ezta, gaurko egoerara, urratsak emango dituen urrengo urratsak aurrerago aztertuko ditugu, baina naiz eta lehen esan duten moduan urrian egin zan sinadura ekitaldi hori, eta hauen gabiz, ezta, hau aurkezten bebai, badaroia denporatxo bat martxan, ez da 2019an ekin otzalako bere bideari de 20-30, eta, jakin gura gehiagoekin bat, zeintzuk izan dira oin arte eman dituen pausuak, Elena? Zangeki bi frontetan ibili gara lapur balanien, ez da? Lehenengo eta behin bai alegindu gare eskualdeko hainbat eragile gakokin batera saretze lan bat egiten, ez da? Hasierako hipotesi hauek eragileekin partekatzen, eragileen ikuspegi behar eta ekarpenekin apur bat proposamen hori aberazten, eta ez da, orduen, lehen zuke aipatu duzun da sustatzaileen artean olako gobernu batzorde bat beratu du, eta dinamika horren baitan, ez? Horrek hainbat bilera eta hainbat hausnarketa eta elkarrizketa egon die kontekstu horretan, eta hor egin joguna da zelabait hori, lehen aipatuten ipar partekatu hori marrazten hasi, ez da? Egin dugu irakurketa bat momentu historiko honena, eskualdearen berezitasunena, eta hor, zelabait adostu dugu, joku zela, ero elkarlanerako zoru partekatu bat, bai? Misiño eta bizino bat definiru die, webgunien eta ikusgaira, ez da, zupe lehengoko partien aurkeztu duzu bizinu, ez da? Eta, hori izan da esan digun parte bat, eta hori zela behitxuko horpuztu da, ero, urriak bateko sinadura ekitaldi honetan, sustatzaile guzti horrik elkarrekin adostu daubien termino horreitan, ekimen hau sustatzie. Gero beste alde batetik, eta aurreko galderei erantzunez, hainbat funtzio bete nahi ditugula azaldu dotzuet, ez da? Eta, egisa da, funtzio guzti horreik beteteko beharko ditugula lanabezak, beharko ditugu metodologiak,
eta hori dana aurreraterako dauen ekipo bat be ezinbesteko izango da, ezta? Eta urte terdi honetan, batzorde tekniko bat eratu dugu, batzorde tekniko horretan be, eskualdeko hainbat eragile ari gare elkarlanien, eta artiendaz, emun eta Mondragon Unibertsitatea baita, Goiena Komunikazio Taldie, eta beste, saiolan, eta beste hainbat eragile, eta ari garena da zela aipatu dien gako honeitan oinarritutako proposamen bat diseinau eta implementetan, ezta? Eta zentzu horretan, lehenengoko lan esanguratsuena izan da, eskualde mailako diagnostiko bat jo, bereziki gure izen dugu identifikau zein dan perfil desberdintako pertsonak eraldaketa hau eta egungo erronkak eta ulertzeko daukien begira da hori, ezta? Webgunia jatu duzu, eta esan egingo dugu aprobetxoko guzateko, gure webgunia dala debagoiena2030.eus, bertan dako zuela informazio guztia, debagoiena2030.eus. Prozesu bat bebai, honintza arratzaldeon. Emuneko kidea, Degoieta Marreko kidea, Elenak esan dauen moduan. Martxan jarri zen prozesu bat 2019 izan, ezta? Eta horretan Debagoieneko, pixkat, realidade hori ezagutuguran edo, hainbat elkarrizketa zian bestiak beste, ezta? Esan duten moduan, Debagoindarren kezkak, beharrak, ezagutzia zen bestiak beste helburua. Eta lan horretan ibili zinain, zu tartian, emun bertan ibili zalako, eta Txatxilipurdiko eta Lankiko kideak bebai, ez? Zuk bilima prozesu hori barrutik ezagutu zebela. Zergatik izan da, edo da, importantia esplorazio ariketa hori, eta zela egin zen, ze terminotar egin zen? Nik uste dut aitatu da dela bai Elena eta baita Igorrepe, zelako gizarte konplejoan bizigan, eta geure eskualdia Debagoiena ez da hortikat. Eta hasiera baten pentsau zen, lehengo eta behin ezetan hasi aurretiko ezer sortzen eroiken hasi aurretik interesantia zala benetan ezautzia, Debagoienan ze da on, ze ez da on, Elena olen komenta dau, jendiak erronkak zela bizi dituan, zela ez dituan bizi, eta azkenian zan, esplorazio ero entzutia diarrin izen jau, ipini izen da martxan, ezagutza bat, ero sakoneko diagnostiko bat ero iteko. Eta hortako, bi hildo ero eukiko lituzke esplorazio horrek, batetik norbanakoekin onga, sakoneko bakarkako 100 piko elkarrizketa inginutzen, eta baita talde elkarrizketape. Eta gero, hortik ondorixo batzuketarata, elkarrizketatu ezberdinekin, eta talde elkarrizketetan parte hartu zebenekin, kontraste zaio batzupein zian. Eta gero beste hildua jorratu dugu eragile ezberdinekin. Administrazioko eragileekin, eragile enpresarialekin, herrigintzakoekin. Azkenian aipatu da hemen bez, eraldaketa hori gauzatzeko ezautu bida ze indar daun lehengo hemen eraldaketa hortako. Eta orduan eragile ezberdinekin elkarrizketakin zien, eraldaketa indar hori ezautu eta erak egunerokotasunean zetan dabitzen lanian, ze proiektutan eta zer dauken eskuartean ezautu alizeteko. Suposatzen dut, prozesu hori zuen dako be, aberazgarrixa, ezagutza aldetik, ez dakitxe, harritu zaituen zerbaitek, baina, ikasi dozue bidean hori seguruz, da? Bai, prozesua oso aberazgarrixa izen da, ez? Lantaldian ibiliganok Lanki emun eta Txatxilipurdikoak gehixenok, talde hortan elkarrizketatzaile gehixenok eskualdekoak izen ga, eta nahi behintzat balio izen doz, eta baita hortan jardun daben kidiei be, eskualdea beha ezautzeko. Hemen makina bat gauza egiten dira, ni behintzaten joanak ezautzen, eta iken diela gauzak, eta horrek ezautu, eta horrek balixuan jartzia, hori behaia interesantia pentsau jaku. Eta bestetik, egon gala elkarrizketetan, guandik oso urrin daon jendiakin, bizi estilua dala, pentsakeria dala, eta hori bai norbanako moduan, ni honintza bezala, ero baita
elkarrizketatzaile edo esploratzaile antiojo batzukin be, oso interesantia da. Eta orduan, ikasketa prozesua izen da dana. Honintza, esplorazioarik eta hartan, besteak beste galdetu zuen, zeintzuk dian gure eskualdiak dituen erronka horreik, ez? Etorkizun hurbilean, eta guk berdinen diogu kasu honetan kalera atarata, eta, bueno, ona hemen jaso ditugun erantzunak, aurrera bideoa. Erronka... Jo, asko dira, ez? El reto es el cambio climático. Eso es una vergüenza. Azken urtietan, hobetu ez dauin, txarrera batez behin da, orduan, nik uste erronketako bat hori izango zala. Bai mundu mailan eta debagoienan baitza. Berdintasuna, ez? Danok eskubide berdinak izatiaren aldeko erronka bat. Populazioaren zaharketa. Gaur egun pandemia, koronavirusa. Niri ontxe bertan gehien kezkatzen duzten gai bat da musikari moduan kulturan esparra da. Bueno, hainbat nabarmenduko nituzke, ezta? Baina egisa esan azken aldizen bolo-bolo da bien bat, larrialdi edo aldaketa klimatiko izan daitxekela, ezta? Pues para mí es que cada persona por sí misma ponga su granito de arena en plan positivo hacia el prójimo y hacia la humanidad. O sea, si haces el bien para ti, hacerlo el bien para el prójimo y eso va a repercutir en todo lo que es la naturaleza y en todo ser humano. Ez pandemiak erakuti dizkun bezala, eta nik irakaskuntza ikasioten horretan bebai, etxetik lan itxerakoan eta nik usteot teknologien erabilera eta informazio eta komunikazio tresnauen erabilera nik usteot nahiko eskasa dela, ezagutza aldetik batez be, nik usteot ez da irakasleak ez garela prestauta klase bat etxetik eramateko, eta nik uste dut zentzu hortan, eta alderdi hori kontuan hartuta, irakaskuntzan alderdi hori kontuan hartuta, nik uste dut lan egiteko dagoela, beste askon artean. Etxetik hasiko beharko gineke lanian, ez? Emakumeen berdin, emakume eta gizonezkoen arteko berdintasuna, arrazakerian arteko berdintasuna, hezkuntza eskubidearen berdintasuna, eta, arlo publikoari garrantzia handia ematea da niretzat garrantzitsua. Denok eskubide berdinak izateko, bai osasungintzan, bai hezkuntzan, eta danian. Oin bueltatzen hasi garela, normalidadera, zelan geratu den atzian kulturako esparru hau, ez? Eta gixatan kezkatzen hau, eta gustako jaten hori behintzat, lehengo kulturara bueltatzea eta jentiak apostu bat itxia, jentiak, gobernuek, ez, batez be. Gure responsabilitatea da, baina gero bebai, politika eta guztote enpresa munduan bebai, faktore oso importante bada euren esfortzua be eskertuko zilitzakela, ez? Bezkenien geure eragina txikixa da, baina enpresa handi batek politika roman, gizakixaren barne sartzen den asuntuen, uste dut nire ikuspuntua da eurek erabaki gehiago daukiela. Ni hasiko nintzen gutxio konsumitzen, eta bebai dago gauza asko bigarren eskukuape erabili leizke, berriziak izen biherrian, eta gauzakin iraunkorra bebai, gehiago iraunteko eta gutxio konsumitzeko. Pixka komunitate bezala jokatu. Azkenian, birziklapena bai da, baina norbanakuak itxen badu birziklapena ez goia sinora. Azkenian, bai etxietan, enpresetan, erakunde publikoetan eta lekudanetan birziklatzea adibidez. Nik uste dut, hezkuntzatik enfokau biharreko gai badala, ezta? Proiektu amankomun bat izan beharko litzakela, ezta? Lehenengo tamen txikitatik hasi, eta balioetan ez dira gure ikasleak, ezta, neskamutikoak, eta gero norabide berdinean baloratzea inpaktu horiek daukien eragina eta hortik doitu inbiarreko hobekuntzak eta enfoke berdinetik, ezta? Egisa da hemen inguruen baserri asko da zela eta jentia oso kotxiakin asko ibiltzen dela. Alde batetik bestera, nik nire kotxia dauket, beste batek bere kotxia dauke, eta zentzu hortan oso individualki jokatzen dugu, ez? Bakoitza bere kotxiak indoia, nahi dauen lekura, baina, egongo zangoai jartzea beste medio batzuk,
distantzia txikixea die eta denporak ez die asko. Orduan, kotxea mugitzea betik askoz komodoa da, baina nik uste bultzatu inako zara garraio publikoa. Nire realitatik hasitza, nik uste askotan nahiko hipokritak faltzoak izan algara, askotan esaten da, eta nik birziklatzen dut ez, baina askotan daukatzen zinua apoiatzen dugula eta olako ekimen hortan laguntzen dugula, baina gero benetan ikusten da gizarte moduan ez dala bihar beste itxen ez? Orduan nik uste dut zentzu hortan bai, ez da, bisibilizabaian gai batzuk diela. Hombre, yo personalmente sí intento reciclar siempre, ¿eh? El resto de las personas, pues habrá de todo, yo creo que habrá de todo, porque hay gente de todo en este mundo, ¿no? Pero cada uno debe de concienciarse por sí mismo, o sea, es que si no le ponemos un granito de arena a cada persona, ¿qué va a pasar aquí? Baina lan saia dugu, ez da URS izango. Uste danon lana dela, baina ezken nien uste dut, lehen haitxetuko bezala oso, danon gure lana, politika arluan, enpresarixuna uste dut, danon lan handi badala eta ez da erreza izango, baina, esperantza beti eduki bila da eta uste dut danon eraginen bitartez, gauzako beto guten bian. Nik uste dut, mundu mailan krisi handi baten aurrean gazela, ezta? Eta nik uste dut, krisi handixetan, erantzuna be handixak eskatzen ditxula eta erronka handixetan, hezkuntzak nik uste dut zerrezan handixa dakola. Bueno, nik uste aldatu ingo dala, inoiz ez ginen pentsatzen pandemia bat helduko zala eta gaur egun maskariekin egongo ginela. Nik uste aldaketa bat egongo zala, enez aditua alderdi hortan, baina eta ezin nahi esan ze aldaketa egongo dian, baina bai, egongo diela seguru, eta aldaketa ondixak izango diela baitxa. Esango neke oso klabe interesgarriak urten diela bideo horretan, berdintasunarena eta inklusioarena, transformazio edo aldaketa digital hori, komunitatea, kultura, baina bereziki iraunkortasuna eta larrialdi klimatikoa, ez da? Ez dakit honintza, zuek aurre eruandako esplorazio horretan, atara dian, ondorixotako batzuk dian, hemen jendeak aiatu dituen horreik? Bai, entzun dian batzuk, gauza pila bat aipatu die, eta entzun dian batzuk, bai, larrialdi klimatikoana berariaz ez da asko erten gukindako esplorazio horretan, baina, euki dau pixu bat, eta eskualdian be, badago kolektibo bat, ero sektore bat, ekologismoak insensibilizazioa daukana, eta hor kezkana barmena daukana. Eta naiz eta herritarren gehien guen kezka handi horretan ez hartu larrialdi klimatikoa, uste dut urgentziaz erantzun beharreko erronka potoloa dala, ez? Da lehenak aipatu dau, urtiape kronometroa martxan daukoula, orduan, zirtero zart handiko hemendik erantzun indiko jako. Beste gaixa, bai, asko aipatu izendan gai bat eta erronka potolotzat ikusten dana enpleguana da. Enpleguana, bai, eta ez bakarrik gazte jentiak, heldu hauak ero adinekoape, sumatzen da ziurgabetasun bat, enplegua bea eta lan mundua aldatu indala, eta horrek sortzen dauzela baiteko ikara bat. Eta gero bestetik, bideoan entzun dugu moan, berdintasunan gaixa, berdintasuna zentzu zabalian, bai generoen arteko berdintasuna, baita kultura aniztasuna, ero jantorri ezberdinetako personen arteko berdintasuna, horrek, nik esango nuke bi gai horrek izan diala, gehixen aiatu dianak eta erronka potoluentzat jotzen dienak, enplegua eta kultura aniztasuna. Baina, dana dela, 2019ko entzutetik txosten mardul bat erten zan, baina txosten horren sintesi bat, ero laburpen bat, da geure webgunean, debagoiena 2030.eus, lehen zuk esan duzu. Hor txainok, nahi baldin badago ikustia, ero nik uste dut gauza interesantia dela, eta bestik ez bada, kotileatzeko baldin ditzen deixela. Hortze da, informazioa guztia, eta, jentia anima hori konsulta itera. 2019 izan zen hori, 2020 hartu ginen eta COVID madarikatu gau jauzan, eta horrek gure bizitzetan erabateko eragina euki dau. Eta zuzen be horrekin lotuta, egin zan, entzute esplorazio, ez dakitzela esan kasu honetan, esplorazio ariketa bat egin zan, ez da? Espezifikoa, COVID-arekin lotutakoa. Bai, zeuk esan duzu moan, bizimodua danoi guztiz aldatu jaku.
Eta orduan, bakaro, martzuan 2019ko esplorazio txosten hori geunkun eskuartean ja, baina martzuan pandemia hau etorri zanean, ikusi zan, ezagutza horretan eta eskualdia sakonki ezautzen gen bintzen horretan, berariazko esplorazio bat inin bizala gai honen inguruan, ezin ginoala jokatu hau pasau ez balitz bezala. Eta orduan, helburu horrekin, hainbat elkarrizketen ginutzen, behak eta peoai kalian, gero elkarrizketa motx batzuk, galdetegioa peoai online, kanal espezifikoa tipini ginoan martxan gazte kolektiboan iritzixak eta jasotzeko, eta gero baitan nahi zen ginoan, horre COVID-a etorri zanean, neonzian hainbat ekimen, erakutsi zuela bere halako erantzuna emuteko gaitasun hori, ez? Izen zaintza sariak, hirugarren sektoria lotutako ekimenak, ekimen enpresariala sortu zien, eta orduan nahi izen zen horrek pixkat ezautu eta horrek martxan jartzeko segako eta ze palanka egondian pixkat ezautzeko, ekimen horretan, horren sorreran eta ibilizan jentia elkarrizketatu zen. Ondorio nauzi moan, aurretik 2019an entzundako gai potoluenen areagotze ero larritze bat emundala, hau da, geixen aipatu zen gaixa enpleguana izen zen, azkenean, jentia langabezian gelditu da, ertetan da ondio be jentia, eta jentiak zela afektauko daben enpleguan arluan be. Eta gero, ikusi dana ezberdintasun sozialen areagotze bat emundala. Eta gero, 2019an agertu ezan, osasunan gaixak eukizoan presentzia bat, mundu mailako pandemia bat danez, nahiko logikoa osasunape bere leku eukitzea. Esan duzulen, berariaz, 2019ko entzute hartan, igual, larrialdi klimatikoa etzala bereziki nabarmendu, baina guk ikusi dugu hemen kalera atara garenean, gaur egun jentiaren dako kezka sortzen dauen eremu bat dela, eta zuzen belena, gai hori larrialdi klimatikoarena ezinbesteko jotzen daue ekimenak, eta eragin beharreko eremu bat, edo arlo bat dela, ziurtzat dako, ezta? Zergatik hori? Egize da gure eskualdiak eta leku desberdinatetik begiratuta, gai ezberdinekin lotuta, hainbat erronka daukela begibistakoa da, eta pixkate emunetik eta txatxilita unibertsitatetik indako diagnostiko horrepe hori erakusten duzku kezka iturri, erronka iturri diferentiek badazela, baina egia da lehen esan dugun bezala, D2030 baita gure dau aportetie, edo gure dau eskualde honen eraldaketan kokatzie, inok beteko ez dauen rol batetik, ez da esan digun, zentzu horretan klima aldaketarenak alde batetik badaukela urgentzia eta berariaz pixu partikularra handi bat, baina beste alde batetik baita zelabait igual falta dela horrei erantzuna emutera begira estrategia bat, ero lankidetza logika hori artikuleuko dauen sujetu hori, ez? Eta pixkat debagoina 2030 horri ikusten dugu baita utxuna handi bat, eta horregatik agenda berrixakin lotuta ezinbesteko usteu eskualde honepe behar dauela posizionamentu hori ere ikitzia, ez da? Igor, ze aukera ikusten zatzu, pitimat erronka horiei elkarlanean erantzute horri, ze baldintza ditu debagoienak eskualde moduan, badago tradizio bat? Nik esan nuke, debagoienan ematen direla nolabait esperientzia piloto aurreratu bat garatzeko baldintzak, esango nuke, ez? Eta bi arrazoi nabarmenduko nituzke, ez? Nire ustez bat da baiara honetan, eskualde honetan badagoela olako herrigintza zen nahiko potente bat. Esango nuke ez bakarrik gizarte mugimenduetan edo apur bat jendartean, baizik eta sumatzen da, ez? Herrigintza zen hori ere enpresa kulturan, kooperatibetan igual nabarmenagoa, baina baita ere udalgintzan, ez? Dabiltzan eragileen artean, ez? Hau da, jarduna nolabait ere gizarte zerbitzu bokazioarekin nolatzeko filosofia bat nik uste dut badagola, ez da? Eta gero bigarrenik esango nuke, herrigintza zen horrek busti egiten dula nolabait ere komunitate baliabide oso potenteak, ez? Eta nik uste dut begiratu bat ematen badiogu debagoienari,
eskualdeak ere baditu bere berezitasunak, ez? Osea, industria sektore nik uste dut indartsu bat daukazula, enpresa sare diverso eta nahiko potentea, unibertsitateak dituzu, ikerketa zentroak dituzu, batzuk vinkulatuta unibertsitateari, baina beste batzuk bestelako egitasmo batzuetan kokatuta, gizarte zibil antolatua nahiko densoa, ez, daukazu, jendarte nahiko aktibo bat, ez? Nik uste dut kombinazio hori, herrigintza zena eta komunitate baliabideak nolabait ere justifikatzen dutela esatearena hori, ez? Hemen badagoela esperientzia aurreratu bat garatzeko balintza oso interesanteak, ez? Egia da, ez, horrekin batera ere, bestelako inertzia batzuk ere nagusitu direla azken hamarkadetan, ez? Nik esaten du zentzu hortan ere gu ere ongizate gizartearen seme-alabak ere bagarela, ez da? Eta ikuspegi hortatik, apur bat, badagolako pertzepzio bat, nahiko ondo bizi garenara, ez duena merezi edo, ez da hain beharrezkoa nolabait ere, komunitatean inplikatzearena gauzak aurrera ateratzearena, eta segurazki, horrek eraman du maila batean ere, dauden eragile desberdin guzti horiek norbere munduan apur bat ere barnebiltzera, eta zentzu hortan, komunitate ikuspegi, komunitate zen hori, kezka hori apur bat nolabait ere apaltzera, eta norbere munduan apur bat konpartimentatzera. Nik uste dut erronka hauek bestelako logika batzuk eskatzen dute, tartean eskatzen dute komunitate gihar hori nik uste dut berriro ere indartzearena, eta inori zaio eskapatzen, ez? Hemen sekulako potentzialidadea dago, esan dugun komunitate baliabide guzti horiek elkarren arteko konexioan jartzen balin baditugu, eta sinergiak baliatuta gai balin bagara plantatzen ditugun erronka horiei erantzuteko, ez? Eta nik uste dut hor dagoela apur bat, segurazki Debagoien 2030 mailaren gainean jarri duen indizio hori niretzako potentena, ez da? Debagoien 2030, ez da izenak esaten dut Debagoien eta tokiko eskala dimensio bat eukoela hori argi, baina konektatuko da nazioarteko bestelako ekimenekin horrekin lotuta zer egin da oin arte, Elena? Bai, nik uste dut hasieratik eduki dugula intuizio hori, egin jogula ahalegin hori, importantia da, 2030 eskualde honen eraldaketa prozesu bat sustatu gure dau, baina eraberian eraldaketa prozesu hau oso lotute da, baita nazioarte mailan sortzen ari dan agenda berri horrekin, ez da? Eta esaten ari garena oin arte, ez da? Oso erronka konplexuei aurreen biekutzau, eta hor alde batetik ezinbesteko da tokikotasun hori zaintzia, ze segurutik hemengo errealitatean da zen ezaugarrixa, gure eskualdea berari asko daukon hainbat ezaugarrietatik sortu biko die soluzioak onako dienak, ezta? Eta horko guztiak ez izango esportagarriak eta beste batzuetakoak bez, modu estandarizatu baten hemen aplikagarriak ez izango, ezta? Baina ere berien egixe da, erronka antzekuetaz ari garela, ezagutza komuna sortu biko dela horretarako, eta zentzu horretan baita segurti beste lurralde batzuetan egiten dien aurrera pausuak eta garatzen dien ez dakitxez, soluzio ero ezagutak oso interesgarriak izango dira eraberien guretako. Orduen, ekimen honen hasieratik ahalegindu gare, bereziki Europa mailan sortzen ari dien, ero sortuta da zen, ero martxan da zen ekimenekin konektauta egoten, eta hor azpimarratu geike Climate-KIC komunitatearekin lortu dugun harreman ero aliantza hori, ezta? Climate-KIC da Europako Berrikuntza eta Teknologia Institutuak sustatutako komunitate bat esan dugun, da bertan apur bada saretuta, klima aldaketaren erronka honei aurre egiteko intentzio hori, horretan lanien ari dien unibertsitate, ikerketa zentru, enpresa, eta bestelako, parte publikoko, eragile mota desberdin pilo bat, eta hor bai ari dana da, sorten Europa mailan mugimendu bat, ezagutza bat, dinamika bat, eta uste oso interesgarria dela gure eskualdia be horretara konektauta egoteko. Batetik, 3 puntu egual azpimarratu egik, ezta? Alde batetik, gu komunitate horren bitartez, horren laguntez bai ari gare, zelabait ikasten, hori ez, konplexutasunari eta ziurgabetasun hain zendu eduken kontekstu honi erantzuteko metodologia tresna eta lanabez horrek zeintzuk izenleik ezen, ezta?
Beste alde batetik baita, esan duguna, ez? Osea, gu hemen ari garen bezala, ez dakit, elkarlanin gabitz Italiako beste eskualde batekin, Poloniako beste batzukin, Irlandako beste batzukin, da ikusten duzu antzerako dilemetan, antzerako lan hilduetan ari diela, orduen hor sortzen ari dien soluzio eta sortzen ari dien esperientzia, guretako oso inspiragarria die, ez da? Eta kasu askotan, igual ekarri geike horietako elementu batzuk, eta gero azkena, dudabarik, segurutik hemen enbidien aldaketa importantietarako, olako komunitate baten parte izetiak, segurutik aukerak eta erraztasunak eskainiko duzku, esate bateko, Europa mailan, olako aldaketa sakonetara orientatuta sortzen ari dien finantziazio lerro desberdinekin. Orduan gu hemen bakarrik aislauta baino, segurutik, kontekstu horretan egotiek abantaila bat suposatuko dau, orduan, importantia da hori be. Ordu bete goia zixa, gu gureagen ordu betian, hau bukaketia, baina zaila izango da, bigarren zati bati pasen mungo xau, eskerrik asko Igor, eskerrik asko onintza azalpen honei guztiak emutiatik, gelditu hemen, segere bukaeran baliteke galderak egotia, eta igo bihar izatia, bale? Osea, zuek urten mesedez, eta ongi etorri xean mungo xau, Elena, zuen geldituko zoran erekin, eta ongi etorri xean mungo xau hemen dator, Josu Lizarralde, Josu Saiolaneko kidea, eta Deo Goio eta Marreko kidia, bai, arratzaldeon. Arratzaldeon. Ondo torri. Eskerrik asko, bien. Bueno, lehen bezan dugu, ezta? Urriaren gebela zinaurak italdi hori, eta hain zuzen be, hor aurkeztu zanolako pakete bat, portfolio deiketan xaun, prototipo multzo bat, izenetan asmauko dugu, kontzeptu behintzat ondo trasladaiten lortzen dugun. Bueno, Elena, zer da onartu eta martxan jarri dan, ez da, ekimenak martxan jarri dauen, egitasmo multzo hori edo? Bueno, bil lekutatik heldukutzete galdera honi. Alde batetik, zuk esan duzun bezala, ez, Deo Goio 30 bueltan akaso entzungo zeuenan ero hemen portfolioaren ideia hori, ez? Esan duzun bezala, nahiko hitz potolu da, nahiko hitz zatarra da, eta askotan, ez dakigu transmitiru nahi dauena egokixena badan, hori famiko gare olako kontuetan mejoreta. Baina azkenien horrek, zer esan gure dago, ezta? Zer bilatzen dago ideia horrek, eta orduen azkenien honek bilatzen dauena da, zelabait, hau esan geike dala, erronka komplexui aurre itxeko, irudikatzen ari garen, eta ikesten ari garen, eta sortzen ari garen estrategia ikuspegi berri bat, ezta? Azkenin, portfolio estrategiak izaten duzkuna da, erronka komplexuetan eragiteko, ezinbesteku edala, erronka horrei erpin ezberdinetatik bultza egitea, nolabait, erpin ezberdinen bitartez, erronka horretan eragitea, ezta? Azkenin esan duen bezala, gaur egun eskuarten deuzkon erronkak, badielako komplexutasuna handi batekoak, eta gizartia zeharkatzen da benak aldenik alden. Orduen ezin jogu, proiektu zehatz baten bitartez bakarrik, olako erronko komplexu bat errotik aldatu. Orduen, oinarte esate bateko klima aldaketaren inguruen, urte askotan jorratu da soluzio teknologikoen bide hori, ezta? Europako kontekstuan esate baterako diru pilo bat inbertidu da soluzio teknologikoetan, baina inbertsio horren emaitza izen da, klima aldaketa eragiten dagoen adierazle horreik, gero eta txarroak diela, ezta? Orduen, ikusten dugu, azkenien jatorrixan aurpegi asko, iturri asko barne biltzen dituzten erronkak diela, orduen ezinbestekoa da erantzuna logika horreitatik eraikitzea. Orduen igual, akaso portfolio honekin zer esan gure dugun adibide baten bitartez hobeto azaldu leike. Adibide bezala jarten mugu esate baterako gure dugula eskualde honetako etxe bizitzetan dauen eredu energetikoa eraldatzea, segurutik hor pentsau biko die soluzio tekniko ero soluzio teknologiko espezifiko batzuk, ez? Energia, eraginkortasun energetikoa hobetzeko, etxiak isolatzeko, hemen dauen egoera eta ezaugarritze klimatologiko, orografiko, etxe bizitzen izan hori kontutan hartu eta soluzio optimuenak garatu biko die. Soluzioak garatu biko die baita, bertan energia berriztagarria sortzeko eta energia hori distribuiruteko, energia hori almazenetako, eta beharko ditugu baita ingenieria sozialak aktibau, kudeak eta eredu, jabetza eredu berrixak eta pentsa balizeteko, ez da? Baina segurutik hori ez da bakarrik, horrek bakarrik ez da emungo gure geukien emaitza hori, hori gertatu den baita, gu moruko herritar askok erabakien bieko dau,
bere bizilagun komunitatean, olako aldaketak eki, instalazioetan inbertiruteko preste egon biko da, bere etxe bizitza birgaitzeko preste egon biko da. Eta hor badaz beste izaera bateko elementuak, ez da, segurutik hor formakuntza bieko, informazioa bieko da, sensibilizazioa landu bieko da, eta zeinekin kontegoik horretarako, ez? Ez dakit, komunikabide zer rol jokatu zeiki horretan, ero hezkuntza zentruek, ero unibertsitateek, ero ez, pixkator, bestelako dinamika batzupe ezinbestekuek izango die horretarako. Eta dudabarik administrazio publikoek be, esate bateko, erronka horrei erantzuteko erraztzaile eta rol importante bat jokatu leik, ez da? Lagundu geike olako prozesuak fiskalidadearen bitartez, sortu leik ez diru laguntza lerro espezifikuek olako eraldaketa bat bultzatuko daudenak? Bueno, hemen ikusten dugu zela, ez, erronka konpleju batek bier dituen begirada diferentiak eta bier dituen barne bildu nolabait ekintza ero eskuartze proposamen diferentiek elkarrekin orkestaute egongo dienak eta norabide berdinera orientaute egongo dienak. Eta apur bat hori da, nolabait portfolio estrategia horrek atzien dauken ideia hori, bai? Eta gero beste alde batetik, esan duzun bezala, uztailean onartu zen, D2030 bultzatuko dien lehenengoko 14 prototipuen kontu hori. Kasu honetan, oingazen fazien, lehenengoko portfolionen helburue ez da inbeste inpaktu sakon bat bilatzea, ze ikusiko duzuen bezala, 14 prototipo horrek erronka desberdinekin lotute da, eta dispersio maila handi bat dau zentzu horretan, ez da? Baina, bai da ez geixo orientaute, batetik, erronketan eta eskualde honen gaitasun eraldatzaien eta sakontzia, ikastera orientauta dauen portfolio bat dala esan geike, uste hor dauen prototipo bakoitzak badukela eremu baten inguruen sakontzeko aukera handixe, hori eskaintzen duzkula batetik, eta gero beste portfolioak dauken beste balio bat da, ez dela proiektu zerrenda bat, ez dela isolatutako hainbat ekimen, ez? Euren arte ingure dela lankidetza ero konexio dinamika bat sortzie. Osea, elkarrekin fatie ulertzen eta fatie erronka horreitan sakontzen, ez da? Eta, bueno, horretarako beharko ditugu dinamikak eta hori dana zela egituratu bion ikesteko beharrezko ikusten gauen lehen ekintzaren eremu hau zabaltzea. Azkenean, diagnostikuek enbiko ditugu, ulertu biko ditugu erronkak, baina erronketan eragiteko eta bizin horretara heltzeko ekintza bieko da, ez da? Eta orduan importantea da ekintzaren esparru horrei be heltzia. Hain zuzen be, Josu zuri ongi etorri xamundotzugu, ona, saiolanetik, pitima prototipo horrein, zela esango zut, ardura dako zulako, ez dakit zela izen da. Bueno, debagoian, 2030 proiektu honen barruan, fase horretako ardura, saiolanetik hartu dugu, eta hori. 14 esan dugu diala, momentu honetan martxan jarritakoak, edo onartutakoak, zegoaldanak ez dauz martxan jarritak, baina zer nolako ekimenak dira? Bueno, ontzen lehenak aipatu bezala, gure izan dena pizkat, eragin eremu guztiak alik eta geixen bere baitan hartzea, ez? Eta zuk, programan hasieran esan duzun bezala, 2030 bere misioan barruan, dakona da, eskualde adimentsua, beste alde batetik iraunkorra, eta beste alde batetik inklusiboa lortzea, ez? Orduan, 3 esparru horreik xede izan da, esparru bakoitzean, adimentsu txapelpe horretan esango genuke, posiziotako badala lanaren etorkizuna. Lanaren etorkizunakin zer ikusiakoin, proiektu ezberdinak edo prototipo ezberdinak jasotzen da bere barruan, ez? Negozioa gaur egun behar duten transformazioa, digitalizazioak eraginda adibidez, edo sortuko dien lanpostu berri horietarako behar den formugakuntza gehigarria, edo eskualde erakargarria izateko, etorkizuneko langileentzako baita behar diren proiektuak, edo ekintzailetasuna sustatzeko sortu beharko lirateke ekosistema transformaziora, horiekin lotutako prototipo ezberdinak dauz, posizio horretan izango zen, ez? Lanaren etorkizuna baita ere inklusio ikuspuntu batetik, ez? Inklusioa, esan dugu dela beste puntutu garrantzitsutako bat, eta badau prototipo jakin bat, nola lana erabili, ez? Askotan egindan bezala, baina horri buelta bat eman bebaita, pertsonen inklusiorako, eta tipa bebaita, eta azpimarra jarrita emakumeen gaian, ez? Emakumeen inklusiorako baita ere.
lanpostu berriak lanaren etorkizuna behar badugu, hezkuntza eredu edo hezkuntza marko berri bat beharko dabe baita, orduan badago eragin eremu horretan baita ere, beste posizio horretan badago beste prototipo bat, prototipatze bat, igualko sorkuntza fase bat ere, fasea bera, prototipoa dena eta horrekin lotuta dagoena, gero esan dugu hau ezinbesteko dela honekin, honek gau guztia aurrera emateko, komunitatearen parte hartzea, eta komunitatearen parte hartzeakin badau, hau da, ikusi behar duguna, prototipo bakoitzan atzetik ez dagoela xede ekonomiko bat, edo komunitatean parte hartzea, adibidez, antzerki egintzan bitartez nola egin daiteken, oso prototipo interesgarri bat dau urtarrian abieraziko dana, edo bestela baita hub bat edo 20-30, Goiena lideratuko dauena, bere komunitatea baita ere, nola ahaldundu bideratu. Ontsa aipatu dau Helenak baita ere, energian inguruan, energia komunitateak, birgaitzeko gure etxe bizitzak, edo baita ere, energian aprobetxamentu alik eta erankorrena izateko, horrekin lotuta badauz beste 3 bate prototipo, eta gero izango zen, azkenik, ekonomia zirkularra ardatz hartuta, egon ditezken, beste pare bat prototipo, eta azkenik, elikadura sistemakin zerikusiakan prototipoak. Hoi guztia jaio dira azkenian, lehen honintzak aipatu bezala, egin den mapatze horretatik, abian zeuden proiektu desberdinak zaretu, eta oin erronka handina izango da hori, bakoitza bere proiektu propioa garatu beharrean nola ematen den elkarrekintza bat guztien artean ikuspegi sistemiko batetatik hau guztia garatzeko hor dagoelako pentsatzen dugu benetako balioa. Pakete horretan dauzen prototipo horreik suposatzen dut ez dauzela danak puntu berdinean, onartuta bai dauz, baina batzuk martxan hasita dauz, beste batzuk berandu hasiko dira zela da hori. Hori da, errespetatu nahi izan da baita hemen ikusten duguna da, oso zaila dala denak era berdinean sinkronizatua joatea. Dana gainera fase bakoitzan ez dute beharko denbora berdina, batzuk oso sakonera lehenengo fasean, analitika fasean edo kreatika fasean, behar duten sakonera maila handiagoa da, beste batzu baino, batzuk horretan igual 8 hilabete pasatuko dute, beste batzuk 2 hilabetekin nahikoa daukate, eta ikusi duguna baita ere, eragile bakoitzaren bere ritmoak, bere kudeaketa planak eta abar, orduan batzuk hasteke daude, urte berrizakin hasiko dienak, beste batzuk abiatu berri dauz, eta bai oin lotu behar duguna, eta hori da gakoa, eta bestean arteko elkarrekintza, edo pixkat bakoitzak bere ikuspuntu propiotik garatu beharrean, nola aldan garatu ikuspegi sistemiko horretatik. Eta, zuzen konexio zera ikuspuntu horretatik, zeure rola bai hor, suposatzen dut besteak beste, saiolanek beteko den funtzio hori, prototipoen kudeaketa honetan. Bai, horretan gabitze saiatzen baita seguretzako erronka bat da, baina gogo sartu dugun erronka bat, ze bai esperientzia handia dago, urte askotako esperientzia, eta datuak hori izaten dago, proiektu bakanak eta isolatua garatzen, eta horreitan bide lagun izaten, bai ekintzaile individualena, bai enpresen dibertsifikazio prozesuetan, baina hemen benetako erronka dauena baita guk ere, trebaketa beharrean gauz, ulertzeko ekosistema guzti baten eta eragin guzti baten, eta horre bai suposatuko zula, bide laguntza horretan, gure monitore o bide lagun txip horretan aldaketa batzuk. Aipatu dituzu hainbat eta hainbatzuk, Josu, baina igual ikusingo dugu bat prototipo multzo horren izaera hori adirazi gure izan dugulako jarraixan ikusiko dugun bideoan euretako 4 azaltzen dira, aurrera. Goiena 20-30 plataforma barruan, gu bisok, Markel eta Iñakik, Errez Kooperatiba Elkartekoak, gabitz garatzen Tantai Baso Jabe Kooperatiba, eta proiektu edo prototipazio fase honetan ikerketa eta zelabaitzeko antolaketa eredu bat landuko dugu, nun basuak modu bateratu baten gestionatzea eukiko duen helburu,
beste basogintza eredu bat uztartuz, nun ekosistema zerbitzuak zelabait zentralidade hartuko dauden. Ekosistema zerbitzuak batzen dituzte ekosistemetatik, eta kasu honetan basoetatik, lortzen ditugun zerbitzu desberdinak. Esaterako egurre, izan aldiez asixak, izan aldiez ur kalidadia, izan alda CO2 metaketa, eta hain bogan dauen klima aldaketa horrian neuki aldauen mitigazio efektua CO2 metaketa horren bitartez. Kontua da, Arrasteko udalak ikusten dauela, azkenean paradigma aldaketa baten aurrean gazela, eta eraldaketa bat badatorrela, eta beharrezkoak dizela pausoak emuten, eta pauso horrek emuteko udala izan behar dela, hortan bidelagun eta nolabait errestu egin behar dagoela. Orduan, proiektu honek nahi dauena da hurbildu energia berriztagarriak, kontsumitzaileetara, etxeetara, norbanakoetara, eta batez ere bizilagun komunitateetara. Eta hor daukagu benetan erronka. Gu Arrasteko udal bezala, proiektu europear baten parte gara, beste Europako sozioekin batera, eta erronka da esandakoa, energia berriztagarri horrek gerturatzea batez ere komunitate horietara. Orduan guk, esrek honen baitzen badaukagu proiektu berezi bat, deitzen dena fotovoltaikoak etxean, eta honekin egin nahi duguna da errestu komunitate baten aukera izatia, teilatuan plaka solarren bitartez energia berriztagarriak ipini, eta nolabait, kooperatiba eredu hori baliatuz, komunitate horrek egitea inbertzioa, eta gero energia hori komunitate bizilagun horretara pasatzea. Eta etxe bizitza bakoitzak eukitzea aukera, bere etxean energia berriztagarri hori eukitzea. Gaur egun horrelako proiektuak badaz, baina batez ere, txaletetan edo baserrisetan edo baina orain diokan nahiko berde dago gu bezala, hirian edo herri handi baten bizi garen dorriak dauzkan edo bizilagun asko dazken eraikinean hori nola egin. Orduan proiektu honek abiapuntu hori dauka eta gure asmoa litzateke proiektuaren azken fasea izango litzake nolabait proiektu piloto bat egin eta hori nolabait gauzatu. Modu esperimental batian eta etxebizitza komunitate batian esandakoa, plakak ipini teilatuan eta gero energia hori nola banatu bizilagunen artean eta sobratzen den energia hori ere nolabait beste batzuei saldu edo beste batzuei zela eraman. Horretarako, jurisprudentziaren aldeetik eta gai asko lotu beharrekoak die eta proiektuak dan hartuko da kontutan. Bukaerako piloto hori, baina baita ere nola egin behar da ibilbide guzti hori. Lau urtetako proiektu bada, eta piloto fasea izango litzateke azkeneko urtzea. Lehenengo 3 urteak dira preparazioa. Lehenengo urtea pasatu gendun, eta momentu honetan bai HN-arekin eta baita epitermikekin ere hori jorratzen ari gara, Goien Erren laguntzarekin, eta esan bezala ere Debagoien 2030 plataformaren barruan gauz, eta argi ikusten dugu horrelako proiektu bat abian jartzeko ezinbestekoa dela eragileen laguntza, eta jakintza daukien hoien laguntza, eta azkenen hor eragile ezberdinez osaturiko lantalde bat daukau hori aurrera eramaten. Hasi berriak, Debagoiena 30 plataforman barruaren prototipo bada. Berez guk txertatzen gara eraldaketa sozialetan, ez? Gure elkartea oin dela 8 urte sortu zen, eta beti kolektibo inmigranterekin lotuta, ez? Baina ibilbide horretan, konturatu ginen, gizarteratzeko prozesu horretan, hainbat gauza kontutan hartu bidiren. Eta horietako bat da lan mundura gerturatzia, ez? Eta horregatik, prozesu horretan, ekintza
kultural edo sozialetik pasau gareia lan mundura begira ekintzetara ero. Eta oin, zorionez, aurkitu dugu ibilbide honetan plataformarekin, ez? Eta haiek ikusten dute, bai dala posiblea apostu bat itxia, prototipo hau itxeko. Eta zertan datza, daukogun elkartetik edo egituratik eitia 3 zutabe. Bat izango litzake elkartia, eta hor landuko dugu bai harrera integral bat itxia, eta osio, aldi berean, gero, bigarren zutabea, formakuntza formala, ez? Batez ere, joskintzari lotuta. Hau da, zertifikado bat ataratzia, lanbideko zertifikado bat ataratzia, formakuntza baten ostian, ez? Eta hirugarren zutabia da, produkto propio bat sortzia. Eta hori da. Eta produktu hori sortzen dugunean, eukiko dugu aukera lanpostuak sortzeko. Hemen ikusten duzunez bezala, badauko espazioa, badauko makinarisa, badauko jentia, ez? Batez ere emakumeak dire gerturatzen dienak, haiek superprest daz lana itxeko, baino falta jaku egitura hori. Orduan, hasi berriak egin nahi dauena, prototipua egin nahi dauena da, egitura hori garatu. Azkenean guguruna da espazio berri bat sortzeia, hainbat helbururekin. Baina fokua da ekintzailetasuna, baina ia gehiago enpresen barne ekintzailetasuna bultzatzeko industriaren transizio justu baterantz. Hau da, espazio berdinean enpresako jendea, eskolako ikasleak, eskolako ikerlariak, beste fakultateako ikasleak, zentro teknologiko ikerlariak, hainbat agente eta hainbat partaide edukitzen leku berdinean, negozio ideia berria garatzeko. Bai, enpresa berri bezala edo existitzen den enpresa baten diversifikaziorako linea lerro bat bezala. Hortarako espazio hori, izan behar da irekia alde batetik, guru gizarteare ireki egon dadin, gure laborategiak ere irekiko ditugu hortara, gu dauzkagun eskala industrialeko ekipamentu pila bat daukagu, eta hor prototipo industrialak egin daitezke. Gero behar dugu baita espazio batzuk rozea bultzatuko dutenak, ez? Eta hortarako egiko ditugu gazteak zaharrekin nahaztuta, ingenieriak, enpresagintzako ezagutzarekin daudenak, eta enpresa eta unibertsitateko jendea, ez? Nahazketa guzti hori bultzatu nahi dugu, hor aberasgarria izango dela pentsatzen dugulako. Elkarlanen, nahi duguna da gainera, proiektu hau hasieratik konpartitu esan dadila Baiarako beste agente batzukin, ez? Debagoiena barruan da hau, Debagoienako enpresa, Debagoienako udaletxeak, orain arte egin ditugun kontraste guztia positiboa dira. Eta hori nahi duguna da proiektu hori eraikitzea, proiektu kontzeptual hori eraikitzea, danon parte hartzeakin. Hortxe lau prototipo guztien gaineko informazioa Debagoiena 2030.eus. Webgunean, eta bukarera aileiten gabiz, eta zuzenean zuretako galderi, Elena, oinartekoak pitun bate esan ditugu, horrein berri emundugu, zeintzuk izango dira ekimenak egongo dituen urrengo urratsak?
Bale, oin arte, aurkeztu dugun bezala lehenengoko partean, ibili gara zelabait diagnostiko zabal batekin eskualdeko erronkan inguruen, da zelabait, honintzake komenta dugun bezala, eskualde honetan eraldaketarako dauen gaitasun hori, dauen interes hori, erronkak ze forma daukien eta ze aukera eskaintzen dauen bertan eragiteko, eta hori aztertzen egon gara, eta eraberien, lehen aipatu dugun bezala baita, ibili gara, konsensu marko bat ere ikitzen eskualdeko hainbat eragile gakokin batera, eta horri identifikau ziren erronka eremu nagusia zeintzuk izen ziren. Eta baita egin duguna da, horien arteko lehentasun ariketa bat, esan duen bezala, ezin gutxo erronka danei kolpea bakar baten emun, eta, oin pasau gareia udazkenetik aurre esan digun bigarren parte batera bezala, ezta? Oin ja bai goiezena da, erronka espezifiko batzuk hartu ditugu, alde batetik lanaren etorkizunaren erronka horren bueltan hasi gitzen ja igezko ikasturtien lanien, eta urten beste bi eremuren inguruen hasiko garen lanien. Alde batetik energiaren eremura sartuko gare, eta hor lehengoko posizio, lehengoko apostu izango da, eskualdeko eremu urbanoko eredu energetikoa aldatzeko proposamen bat kolektiboki eskualdeko eragileen artien eraikitzi eta, hortipe ekintzare pasetia, lehen aipatu dugun portfolio ekintza desberdinak diseinauaz eta implementauaz. Eta gero beste eremu izango da lanarena eta inklusioarena, bai? Azkenin, bai pentsata jako, alde batetik, lanaren eremu hori importantia da, diagnostikoan herritarrak esan duzke horrek badaukela importantzia berezi bat gure eskualdean, eta gero pentsata jako baita ez, inklusioaren helburua berape badaukela garrantzi importante bat, eta gure eskualdearen etorkizunaz pentsetan azten gainien baita gizarte antolaketa eta kohesio sozial eta aukera berdintasunaren klabe horreitan pentsau biderra daukola. Horratik gure izen dugu baita hasieratik hemen inkluiruta egotie. Eta gero, segaitik eremu honek baita, egisa da, herritarren interesako dielako administrazio publikoa prest dauelako apostu bat eiteko, dauelako interes bat baita arlo horreitan, eta benetan ikusten dugulako aukera elkarlanien oinarritutako proposamen potente batzuk garatzeko arlo horreitan. Orduan, ikasturte honetan zier, eremu espezifiko hauetan lanien ikusiko gaituzue. Eta izango dugu ekimenaren berri. Bai, hoxe. Bai, barik. Bi galdera bialdu dozkuzue, mail bitartez, hemen gure laguntzaile ekarri dozku ontxe, eta Elena, zuretako bisak eta honekin jabukaria mungo xagorko saioari. Lehenengo bat, Euskara zergatik ez da erronka bat, ekimen honentzat? Euskara erronka bada ekimen honentzat, beste asko moruen, ez da? Eta hori dudabari, gainera da balio bat eta elementu bat hasieratik txertatuta daukoguna, ez da? Urte terdi honetan, ibili gainien eragilekin da herritarrekin apur bat erronka horrei definiruten, asko urteten die, zerrenda oso luziek urteten die, talen esan dugun bezala, ezin geike guzti heldu, eta bereziki guk balio erantzi bat aporte gure dutzagu eskualdeei, iraunkortasunakin lotuta bereziki sortzen ari den agende berri horrei erantzutera begira. Ez hori lehen etxi dugu, hasieran aipatu dugun bezala, urgentia dalako eta hori zengo dalako urrengoko 10 urtetako lan ildo importantiena nazioarte mailan, ezta? Eta hori gertatzera dator, aldaketa horri badatu, ez hemen klabie da, aldaketa horrik eskualde honetan ze eredutan da ze modalitateetan garatu gure ditugun. Orduan uste hor, modu aktibo baten eta oso adi inplikau biderra daukagula aldaketa horrekiko. Euskararena, ez dugun arren zuzenien landuko, zeharka eta modu transversalien hasiera batetik oso kontutan hartzen dugun gai bat da, eta esate bateko gure lantaldeko jardune isa osotasunien euskeraz da, gobernu batzordeen oso modu naturalien eta hasieratik guztiz euskeraz hori egiten dugu, eta gero kanpora begirako komunikazio ekintzei dagokionez, erosein ekintza antolatzen dugunien oso kariño handiz eta intentzionalitate handiz zaintzen dugun gai badala esan bi hau, ez? Adibide bezala jarri gure dut, esate baterako Fansen urteko uztaian antolatu gauen nazioarte mailako hainbat eragilekin batera, eta inkluso Espainiatik etorritako hainbat eragile eta pertsonakin batera, eta tokiko beste hainbatekin bebai noski, olako jardunaldi potente bat, eta jardunaldi hori izan zen euskera utzien, eta traduzioa ingelesera bakarrik emunzan. Eta hori ez da kasualidade bat izan, hor badau autokonstiente bat hizkuntzaren kudeaketan eta euskara lehen estearen, eta horrei balio bat emutearen inguruen. Elena erantzun da. Eta bigarren galderia, zela hartu daiteke parte? Interesakonak zer egin behar dago? Horrezatie,
esan dugun bezala honi badauko parte hartzea sustateko bokazio hori, poliki aukerak sortzen fango die, baina baita, ondio oso hastapen fase baten gaz, eta, eguneko etzen ondio ez dakula aukera asko hartuko lauta. Baina, oin pasoko garen fase honetan esate bateko erronka, energiaen da lanaren inklusinuan eta arran honetan lanien esate baterako, poliki fango die aukerak sortzen, modu diferentetan parte hartzeko, ez da? Segurutik, erronka horietako bakoitzean egingo dugun prozesuetan, egingo dugun lan horretan, erronka horrekin lotutako eragileekin eta bar, konekteu gure izango dugu, edozein kasutan, edozein eragilek eskualdetik kanpokuek ikusten badau interes badaukela honetan, presta legokiela honen parte izateko, ero zerbait aportetako, bai eskertuko geuke, zuzenien harremanetan jartzie gurekin, eta, bintzete, alderdi hori bezaintzen aleginduko gare, ez da? Ondo, Lena, mila esker. Eskerrik asko Josu zuri bebai. Zuri eskerrak miren. Onja bai, jau garela bukaerara, eskerrik asko Igor eta honentzari bebai, eskerrik asko Mariela Barkerori, guk euskera zein jako hau gaztelera itzuli dozkulako, eta eskerrik asko baita be Miguel Altuna Institutuari, areto hau itxi izanagatik eta gogoratzia, zuei, lehen ziren esan dugun moduan, badakula formulaixo bat preparauta, pixkate, gaur hemen esan ditugun horrein gaineko zuen iritzia jaso gura dugulako, eta labur.eus/d2010.eus topauko duzue formularixo hori, eta beste gauza, newsletterera arpidetu gura baldin badozue, labur.eus/debagoiena2010. Newslettererako, labur.eus/debagoiena2010. Hor jasoko duzue, informazio guztia, hilabetekaria izateko asmoa daku, eta, ekimenaren ondo inorakoak hor jasotzeko aukera izango duzue. Newsletter horren bitartez, eta baita webgune horretan, baita sare sozialetan, eta abar. Eskerrik asko esandako moduan, zuei, eta eskerrik asko zuei, jarraitu gaitu zuelako beste arte.